Agur erdi guzioi, Gorka Palazio irakaslea naiz eta gaurko klasean gauza praktikoak egin beharko ditugu, jakina, e, eta horrexegatik bi ariketa nik uste duzuen gustokoak izango diren bi ariketa egingo ditugula, hasiko naiz lehenengoarekin. Bueno, dakizuen bezala, sare sozialetan komunikatzeko gero eta gehiago dira plataformak eta aplikazioak eta askotan eskatzen den gauza bat da, bideokonferentziak egiteko edo komunikazioa hainbat pertsona artean egiteko olako sistema bat edo plataforma bat, ezta? Eta jende gutxik daki badagoela bat oso ahaltsua, oso plataforma ona, bikaina esango nuke, software librean erabiltzen duguna, eta gainera hainbat unibertsitatetan munduan zehar erabiltzen den plataforma software librea denezkero, badakizue ez dela ordaintzen, bideo plataforma hain zuzen librea, eta esan nahi dugu ez bakarrik doanekoa, baizik eta librea ere bai, ezta? Bueno, plataforma hori Jitsi da, Jitsi Meet zehazki. Ikusten baduzue, Jitsi Meet ipintzen baduzue nabigatzaile, bilatzaile batean, topatuko duzue web horri aldea, hau da, zer den Jitsi Meet, eta baita ere aplikazioa, hor ikusten duzuen aplikazioa, Google Plane esate baterako, hor ikusten duzue 10 milioi deskarga baino gehiago izan dituela, eta hor ere ikusten dira argazki batzuk erakusteko zertan den plataforma, hau da bere interfazea eta zenolako gauzak egin daitezken esan bezala plataforma honetan, ezta? Bueno, Jitsi deskargatu alda eta izan daiteke aplikazioa zuen telefonoan eramateko, elkarrekin harremanetan ipintzeko hainbat jende. Eta beste alde batetik badaukazue jitsi.org eta hor agertzen da baita ere informazioa, baina nik esango nuke horiek baino importanteagoa dela hain zuzen probatzeko jit.c hain zuzen sartzen bazarete jit.c orain hemen ikusten duzuen bezala, beraz, hau da garrantzitsuena bideokonferentziak egiteko, kopiatu eta hor jarriko dizuet helbidea zer batean, dokumentu batean, oraintxe bertan LibreOffice Writer batean idatziko dizuet, handitu egingo dut zuek ikusteko non dagoen, horantxe, hor da, Meet Jitsi erabiltzeko hain zuzen zerbitzari publiko baten bidez. Ados, hortaz, jitsi.org hor informazioa daukazue, espainierazko edo gaztelaniazko zerbitzaria ere badaukazue, eta informazioa webgune bat ere badago, eta zera baina guretzat importantena, segurazki da, online egiteko berehala, Meet Jitsi hor idatzita dagoen bezala. Bueno, horretaz gain, esan dizuet, hau ere, komeni dela, probatzeko batez ere, komeni dela, kopiatu egiten dut, eta beste dokumentuan ipiniko dut, pegar, hau txikiagotu egingo dut, zuek hobeto ikusteko, eta hor ikusten duzue, Google Plane, dena dela ipintzen baduzue Jitsi Meet, topatuko duzue berehala aplikazioa, gogoratu hau ipini behar duzuela. Bueno, ariketa honetan datza. Alde batetik, segurazki zuek ez duzu inoiz erabili plataforma hau, sare sozialak erabiltzen dituzten pertsonek erabildezakete hau
hain zuzen libreki, esan dugun bezala, eta orduan txio bat jarri behar duzue isa plataforman, isa edo Twitter, orain badakizue isa deitzen dela, hor txio bat jarri beharko, hain zuzen etiketa batzuk ipinita, jakina, etiketa batzuk jarrita, eta etiketatzeko klasean aipatu dudan bezala, badakizue, ez ipini gehiagirik, esan dute batzutan bat, bi edo hiru, gehienez hiru etiketa jarrita, nahikoa izaten da. Hortaz, ondo pentsatu behar duzue, Jitsiri buruzko, hau da, aplikazio honi buruzko informazioa eman nahi duzuela, eta beraz, nola jarri behar duzuen txio bat, etiketa batzuk ipinita, hain zuzen, adierazteko zer den plataforma hau, helburua eta zen nolakoa den. Ados, beraz, agian komeni zaizu irakurtzea zerbait, sarean badaude dokumentuak eta YouTubeen ere bai jakina badaude YouTube kontsultatu alduzue gehiago jakiteko, Jitsiri buruz, Jitsimit, hainbat unibertsitatetan eta hainbat sare sozialetan erabiltzen dena, hain zuzen lotura jarriz. Sare sozialen artean komunikazioa dago eta askotan sare sozial batean zaude eta batean bideokonferentzia bat jartzen duzu eta joan behar duzu hau bezalako beste sare batera. Azken finean, plataforma izateaz gain, harremanetan ipintzen ditu estudianteak, ikasleak, irakasleak eta edozein pertsonak erabil dezake, ez bakarrik hezkuntza munduan edo arloan, ezta? Horregatik horixe da lehenbiziko ariketa. Txioa egin eta gero, badakizue gero Telegramera, gure plataformara, forora eraman, horretarako espreski egindako karpetan usteko. Ados? Hori da lehenbizikoa, eta orain azalduko dugu bigarren ariketa, eta bigarren ariketa pentsatzen dut polita dela, gainera interesgarria da, gaurkotasunezko gaia delako, hain zuzen, eta zehazki joan gaitezen nabigatzailera, eta agertzen da, nik blogean ere ipini dut komentario bat edo lotura bat, hau da, el premiado profesor Toni Garzia, hau da, Toni Garzia Murtziako irakaslea da, orain dela gutxi sari bat eman diote, bera idazlea ere bada, olerkaria ere bai, oso pertsona bikaina esaten dutenez, eta agian hori esan alizateko lehenbizi begiratu behar da eta ikusi bideo hau, hemen ikusten duzuena, orain dela gutxi Jimenez kazetariak berari egindako elkarrizketa. Ados, Toni Garziak irabazi du sari hori, agian gaur egun dagoen moda baten kontra. Hala eta guztiz, horregatik batzuentzat izan da bapatekoa eta sinestu ezinezkoa eta bai, lortu du. Hortaz, ikusi beharko duzue bideo hau, hemen daukazue YouTubeen, pentsatu 126.000 ikustaldi izan dituela, eta orain dela hilabete bat egin zuten elkarrizketa hori, Garziak eta Jimenezek, eta gero, behin ikusi eta gero, berdin egin beharko duzue, txio bat, nolabait, adierazteko zer agertzen den hor, eta nor den Toni Garzia, zuek enfokatu, modu askotara enfoka daiteke,
egin alduzue kritika, egin alduzue nahi duzuena, unibertsitatean gaude, baina ariketa horretan datza, ezta? Eta honetarako denbora beharko duzue, jakina, ze kasu honetan, hau da, jarriko dugu hemen zuek orain bidaltzeko telegramen bidez kopiatu egiten dut lotura, nolabait esateko, eta hemen dokumentuan bigarren ariketa hemen jartzen dizuet, eta esan bezala, bueno, ebaki egingo dut azkenekoa, ze soberan dago, ez da beharrezkoa, horrelatxe, eta hemen dago Toni Garziari egindako elkarrizketa txiokatu behar. Bueno, aurrekoan esan dizuedan bezala kontutan hartu hori, hau da, agian norbaiti bidali nahi diozue, etiketa batzuk ipini, bueno, badakizue ja gutxi gora bera nola funtzionatzen duen isa zareak, eta zuen esku uzten dut guztia eta askatasuna ipintzeko pentsatzen duzuena edo horrek esaten duena nola islatzen duzuen, ezta? Toni Garziari. Beraz, alde batetik txioa eta bestetik Pinterest. Hau da, Pinterest sarean pin bat sortu. Hau da, txioa isa sarean eta Pinteresten eta Pinteresti buruz ere ja zerbait esan dugu, badakizue bildumak egiteko oso sare soziala proposa dela, jendeak hor jartzen ditu interesgarriak diren gauzak, baina sailkatuta nolabait karpeta zenbaitetan egongo balira bezala. Hau da, bilduma desberdinak egiten dira, eta bilduma bakoitzari pinboard esaten zaio inglesez, eta euskeraz taulak, holako zerbait esan genezake, hau da, taula bakoitzean gauza baten inguruan ipintzen dituzue txioak. Hortaz, taula bat sortu alduzue, irakaskuntza edo hezkuntza izenarekin, nahi duzuen bezala, irakaskuntza edo hezkuntza, eta hor sartzen duzue pin hori. Hemen ja ez da, hemen pinik ez dira txiokatzen gauzak, baizik eta pinak ipintzen dira taulatan. Ados, hori da Pinterest, pinterest.com, eta badakizue hor ere nagoela, hain zuzen pinterest.com/palazio izeneko, hoixe da nire erabiltzaile izena, eta beraz erreferentzia batzuk eduki ditzazuen, jakina. Horregatik gaur bi ariketa horiek besterik ez, denbora daukazue, gaur biharrean, aste honetan, hain zuzen agian zuek batzuek problemak dituzue gaur egiteko ariketa, eta esaten zue, aste honetan zehar egin dezaket, ezta? Beraz, larun batera arte nik uste dute egin alduzuela erraz askoan, hain zuzen, ariketa, lehenbiziko ariketa, Gitxi buruz, eta bigarren ariketa Toni Garziak esaten duen ari buruz, hau da, elkarrizketa Jimenez kazetariarekin daukan elkarrizketari buruz. Gauza biak, baina bigarrenean sartu dugu beste sare sozial bat, eta kasu honetan Pinterest. Hautxe da, gaurko klasea, batez ere bi sare sozial horiek praktikatuko ditugu, isa eta Pinterest, eta besterik ez, beste bat arte, agur.